Bai, beraz, hemen ziburungi da, ba, itxas gazteriko erri txiki bat, Lapurdi herrialdean kokatzen dena, badira 8.000 biztanle, eta beraz, iparraldeko erri ertain bat da, eta jakin behar da, dola zonbait urte, hemen bazela aktivitate nagusi bezala arrantza, doni bane ziburun arrantza zen, iparralde osoan arrantza eta laborantza ziren aktivitate nagusiak, eta pixkanaka aktivitate hori aldatu da. Politikari batzok autu bat egin dute pixkat gehiago edatzea eta garatzea turismoa, eta beraz turismoaren izenean autu batzu egin dute dituzte, eta pixkanaka horrek ekarri du arrantza eta laborantzaren heriotza Ipar Euskal Herrian, eta beraz ziburun arrantzarena. Gauz pila bat desagertu dira, lantegiak, konserba lantegiak eta saltoki batzu, aktivitate batzu, arrantzari lotuak, eta hori pixkanaka zerbitzuak, ostalaritza, jatetxeak eta holako gauzak edatu dira, eta bankuak eta holako gauzak. Horako bizertu. Eta atuna egiten eta amuz eta sardinia antxoa gazen. Horiek ziren aktivitate handien aportuak. Hasire baita ere arrastratu txiki batzuk, erbakor txiki batzukin eta legatzetan ibiltzen ziren erbakatza bisigua eta garratzen. Ondarri koekin berdin ekala berdin eta ibiltzen ziren. Eta duela berroi urte hor eta erabaki politiko batzuen bitartez nahi izan duzuten indartu arrastre mundua eta pelagika sortu zuten. Eta sare pelagikoekin egin zen izan duzen kristoneko goraka da eta jako portuare sortu zen. Hemen ere bai, ontsi da inintze joan ziren pelagikoa egiten. Eta hogeita hamar urte geroago, goraka dut ikusten da zer gelditzen da jarra izagertu da, portu bezala. Eta doni banen gelditzen direna, edo dira ontsi txikian, eta burte baturako lau, eta gero legazketariak, amabi bat, edo la, gero zareak inibitzen direnak transmailoekin eta beste bosei, hori da hemen gelditzen den guzti. Beste kooperatibate batzuk, sare konpontzen eta ibiltzen ziren emakumeak eta kooperatibak esatzen duen, eta gara. Ondoan, arantza inguruan zegoen ekonomia, hori ere dena desagertu da.